berotzen hasia den eguzkiaren argitan, egunak luzatuz doaz. Eta naturak kanpora ateratzera bultzatzen gaitu, gozatzera eta une gogoangarriak partekatzera. Orduan, errutina apurtuz, festak eztanda egiten du. Izan ere, udan su gainetik jauzi egiten dugu. Edo uraren gainean egan, enborrak altxatzen ditugu zerua ukitzeko. Edo ibaira botatzen ditugu haien gainean ibiltzeko. Zaindari santua itsasontzian paseatzera ateratzen dugu. Gudak amesten ditugu, non tristezia den hildako bakarra. Eta batez ere, dantzan egiten dugu. Asko dantzatzen dugu, elizetan, zubietan, kutsa gainean, suaren inguruan. Banderak astintzen ditugu, batasunaren eta poztasunaren adierazgarri. Zezenak ere askatzen ditugu, haiekin jostatzeko. Udan, guztia delako jostagarri. Udan, guztiok ume garelako berriz ere. Horrelakoa da, udako festa zikloa Euskal Lurraldean. Negua amaitzen ari da. Mendietako goilarreak abere taldeen zain daude. Artzainek eta abeltzainek eramango dituzte. Udaberria eta uda bertan igaro ditzaten. Nafarroako Pirinioetan mugaren bialdeetako herriek tirabirak izan zituzten luzaroan larreen aprobetxamendua zela eta. Erroibarren esaterako, auzia konpontzeko hitzarmena sinatu zuten 19. mendearen erdialdean. Itunaren arabera, Baigorriko artzainek ordaindu egin behar zuten eskubide hori izateko. Ordutik, urtero maiatzaren hasieran, 100 behi eta zaldi biltzen dituzte sorogaineko larreetan, ohiko ganadu marka egiteko. Inskripzio izapidetzetik haratago, ospakizun herrikoi handia bilakatu da. Burdin goriarekin, Erroibarreko aguazilak UBE inizialak, bai edelerro, Erroibarren inizialak, grabatzen ditu abereen eskuineko laurdenean. Horrek adierazten du, abertzainek dagokien kuota ordaindu dutela herri larreak erabiltzeko. Egun batzuk beranduago, gauza bera egiten dute Urepelen Baigorriko bainarako abereekin. Baina ezkerreko laurdenean jartzen zaie marka, bereizteko. Maiatza urteko 5. hilabetea da. Era berean, maiatzeko zuhaitza esaten diote herri batzuetan bizilagunek zutik jartzen duten arbolari edo enbor luzeari. Naturaren ziklo berriari ongi etorria ematen diote horrela. Kristautasunaren aurreko erritua da, Europa osoan oso hedatua dagoena. Ustez, zenbait landarek babesteko ahalmena dute, eta uzta honeko sasoia izan dadin erabiltzen dituzte. Gure geografian, toki gutxitan gordetzen dute maiatzeko zuhaitza altxatzeko ohitura, eta horietako bat, Ameskoako San Martin da, Nafarroan. Zuhaitza bota eta zuritu ondoren, enborra plazara eramaten dute, eta bertan, zutik jartzen dute bizilagunek, sokak, urkilak eta ziriak erabiliz. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Bendice con tu presencia y tu poder este mayo que inauguramos y haz que sea un símbolo de unidad. Y así como este mayo apunta firme hacia el cielo, así nuestros pasos se dirijan hacia ti. Te lo pedimos por Jesucristo nuestro Señor. Ohitura zenez,
herri bakoitzean gazteak arduratzen ziren maiatzeko zuhaitza zutik jartzeaz. Gaur egun, adin guztietako gizonak eta emakumeak aritzen dira horretan, berdintasunez, indar simbolikoa galdu ez duen alegin kolektiboan. Uda berria da. Eta zuhaitzaren inguruan biltzen da jendea. Aitorpen eta onarpen ekintzan. Maiatzekoaren antzekoa da San Juan zuhaitza. Oraindik ere, leku askotan makal garei baten inguruan dantza eginaz ematen zaio ongi etorria solstizioari. Horrela hasten da urteko gaurik laburrena. Aproposa, garbikuntza errituetarako, sendatze magikoetarako eta uraren, landareen eta suaren bidezko sorginkerietarako. Izan ere, elementu horiek gaitasun bereziak bereganatzen dituzte, ordu batzuez beberen. Horregatik pizten dute Donostian su txiki bat San Juan zuhaitzaren azpian. Gau horretan, gure geografian zehar erreko diren ehunka suen atarikoa. Erritua amaitzean, ohitura da, zuhaitza zuritzea eta azal zatiak bertaratutakoen artean banatzea, urte osoan gorde ditzaten kutxun babesleak bailiren. Solstizioaren arriskuak uxatu egin behar dira. Gau horretan, denbora bi zatitan apurtzen baita. Giza komunitatea bildu egiten da, eta amaitzen denaren eta hasten denaren arteko lotura bilatzen du errituen bidez. Suak, dantzak, kantuak, jauziak, jaia ospatzeko aitzaki hautsa baino gehiago da sua. Zorigaitzen kontrako babesa eta ondasunen itxaropena da. Kea bezainarin eta sua bezain bero, gazteek eta nagusiek negu luzearen hondakinen gainetik egiten dute salto. Sasoi berrira igaro direla adierazten dute horrela simbolikoki. Izan ere, suaren bestaldean uda da dagoeneko. Tolosa berdez jantzita esnatzen da. Solstizio orduetan jasotako adasken ostoez estalita. Plaza zaharrean biltzen dira eskopetarien konpainiak. Goiz horretan, landare usain lurrintxua eta bolborarena nahastu egiten dira Gipuzkoako hiriburu hoian. Santa Maria parrokia gotiko eta monumentalaren aurrean eta inguruko kaleetan betetzen dute jaiaren bereizgarri den erritua. Meza nagusiaren ostean abiatzen da San Juan bataiatzailearen prozesioa.
18. mendean, Eliza barruan dantzak debekatu zituzten arte, Bordon dantza ospetsua Tolosako parrokian dantzatzen zuten. Historiako gertakari baten oroigarri da. 1321-eko Beotibarko guda. Armekin zerikusia duten gertakariak ekitaldi kolektibo bilakatu dira udako jaizikloan Euskal Lurraldean. Euskal jai alardeen jatorria armen ikuskatzeak dira. Herri guztiei ezarritako bete beharra baitzen. Euskal foru sistemaren arabera, borrokatzeko adinean zeuden gizonezkoek prest egon behartzuten lurraldea defenditzeko, mugen aurkako erasoen aurrean. Legea betetzea aldera, gizonak borrokan trebatzeko eta armamentua prestatzeko ekitaldia antolatzen zuen herri bakoitzak urtean behin gutxienez. Bidasoa ibaiaren behe arroa, guda zela izan da, bete-betean, behin eta berriro, luzaroan, Europan leku gutxi bezala. Hondarribia herrian agerikoa da horren aztarna, arresietan, oroitzapenetan eta setioei eta inbasioei buruzko 11 kronikatan. Baina batez ere, guda zela izatearen oroitzapena irailaren 8ko jai nagusian islatzen da. Danborren eta txilibituen doinuei jarraiki, gastadoren konpainiak dira lehenak segizioan, euren artilezko kasko ikusgarriekin. Kale nagusi dotorea, gune paregabea da segizioa ikusteko. Jasokundeko eta Sagarrondoko Andre Mariaren parrokia atzean utzita, konpainiak arma plazara iritsiko dira. Bertan, Carlos Bosgarrenaren jauregi sendoaren aurrean, generalak soldadu taldeak ikuskatuko ditu. Batallón! Preparen! Arma! Alardea berretxi ostean, jaikiroko segizioa zaindariaren templurantz abiatuko da, aspaldian egindako promesa betez. Irailaren 8an, Hondarribiko herriak, 1618. urtean, Guadalupeko Ama Virginari egin zion promesa berritzen du. Uda hartan pairatu zuen setioa amaitu zela eskertzeko egin zion alegia. Urtero, ekainaren 30ean, 1522an San Martzial mendian izandako guda ekartzen dute gogora irundarrek. Hiriko auzoen eta zonaldeen ordezkari diren konpainietan, 10.000 irundar inguru biltzen dira txilibituen musikak, danborren burrumbak eta tirohotxek alaitutako segizioan. Ospakizunean, bisexuetako partaideak biltzen dira. Baina eztabaida dago emakumeen parte hartzearen inguruan. Erabatekoa izan beharrote den ala zeregin bakarra dagokien. 1986-tik alarde mistoa kaleratzen da.
non irungo emakumeek berdintasunez parte hartzen duten. Aukera horren aurka dago alarde tradizionala esaten diotena. Beraz, batasun ekitaldi nagusia den festak gatazka piztu du komunitatearen barruan. Baina azken finean, festa bera bizirik dagoela eta etengabe bilakatzen ari dela erakusten du horrek. Hondarribikoan bezala, arma alardea eta zaindariaren ermita ondoko erromeria uztartzen dira Irungo ospakizunean ere. Modu batera edo bestera, ia alarde guztietan azaltzen da erlijioaren alderdia. Eta hori bera du ardatz Zumarragako ezpaten errituak. Herriko antzinako parrokian udaro egiten dute. Tenpluen barruan, ohikoak izaten ziren folklore adierazpenak, elizak 18. mendean debekatu zituen arte. Agindu horri, muzin egin zion toki bakanetakoa izan zen Santa Maria ermita, Antiguakoa. Horri esker, Erdiaroko ezpata dantza etenik gabe dantzatu izan dute teilatupe sakratuan. Uztailaren bian, Urola bailarako biztanleak erromeria giroan igotzen dira Beloki mendiaren magaleraino. Ezpata dantzaren inguruan adierazten den identitate kolektiboaren erakusgarri sendoa da ospakizuna. Bidarrain, besta berria esaten dioten ospakizuna alarde txikia izaten da. Horretan, hainbat pertsonaiek osatutako segizio kolorean hitza elizaran zabiatzen da meza nagusira. Osagai sakratuek eta profanoek bat egiten dute ezoikoa eta aparta den ekitaldian. Liturgian zehar, kriskitinen doinua eta danborren burrumba entzuten dira. Makilariak malabarismoak egiten ditu, eta zutoialak eta estandarteak altxatzen dituzte. Izan ere, Bidarraiko Korpus edo Besta Berri Festan, alarde zibiletan ohikoa den zaindaria erlijio ospakizunaren eremuan sartzen da. Lorek eta landareek estaltzen dute sakratutasunaren ikur gorena den forma sagaratuari dagokion gunea. Udaberri betean, naturak bat egiten du Bidarraiko jaigiroko ekitaldi erlijiosoarekin. Erlijio kutsua duen alardetik erabat zibila den beste batera igaroko gara. Gipuzkoako Antzuola herriko mairuaren alardea. Gertakari historikoek merezi duten sinisgarritasunetik haratago, alardea erreferente kolektiboa izan da. 17. mendean Antzuola hiribildu independiente aldarrikatu zutenetik. Eta horretan datza bere balioa. Horregatik, erreferente izaten jarraizezan, alardea eguneratzea erabaki zuten. Antzuolako herritarren iritzia eta nahia kontutan hartuz, eta baita gure garaiko sentsibilitatea ere.
Eusko Ikaskuntzaren zuzendaritza teknikoaren gidaritzapean burutu zuten eztabaida publikoa. Eta ondorioz, 2009tik aurrera hainbat aldaketa gauzatu dituzte ospakizunean. Bake mezua, gerra ospakizunaren gainetik dago. Eta emakumearen parte hartzea ugaritu eta areagotu eginda. Arratsaldeon guztioi da ongi etorriak San Prudentzioren erretretara. Hainbat ospakizunen oinarrian oroipen historikoak daude, paradoxa modura birmoldatu direnak. Hori bera da, Arabako zaindari San Prudentzioren egunaren mezperan Gasteizen gertatzen dena. Izan ere, paradoxikoa da erretretaren doinu errepikakorra herritarrak kalera atera eta ospatzeko deia izatea orain. Jatorrian, etxeratzeko agindua zen arren. Atabalen eta trompeten doinuek, garai bateko etxeratze aginduak ekartzen dituzte gogora. Hiri arresituaren ateak itxiko zituztela iragartzen zutenak. Biharamunean, Armendiako zelaietan egingo den erromeria handiaren atarikoa da. Hau da, San Prudentzio Basilika erromanikoaren inguruan. Patroiaren edo zaindariaren jaiak edo festak direla diogu. Baina zuzenagoa da, jai edo festa nagusiak direla esatea. Izan ere, batzuetan bat datoz eta beste batzuetan ez. Horrela gertatzen da Lesakan adibidez. Non, zaindaria San Martin bada ere, ospakizun handia uztailaren 7an egiten duten, San Fermin egunean. Festen gakoa eta ikurra zubi gainekoa izeneko dantza da. Onin errekaren alde banatan dauden petrilen gainean dantzatzen dute, egun horretan bakarrik. Tradizioaren arabera, errekaren alde banatan kokatuta zeuden Lesakako bi auzoek bake ituna adostu zuten 15. mendean. Eta dantzak hitzarmena berresten du. Dantzaren ostean, Lesakako herriaren batasuna berresteko, bandera astintzen dute errekaren bi aldeak lotzen dituen zubi gainean. Bandera arbola doinua entzuten den bitartean. Ondoren, udaletxeko balkoi nagusian jartzen dute bandera, eta bertan izaten da festak amaitu arte. Arabako Guardia herriko jaietan ere, udal banderak berebiziko garrantzia izaten du.
Egunari hasiera emateko, katximorro konpartsa koloretsua kalera ateratzen da eta loreak oparitzen dizkia egindariei. Konpartsa zuzentzen duen pertsonaia da katximorro, eta erdiaroko bufoien antzeko arropa darama soinean. Segizioa, San Juan Elizaran zabiatzen da, zinegotzi gazteenak bandera eskuetan daramala. Erregidore sindiko izendatzen baitute propio ekitaldi horretarako. Bandera altxatu eta makurtzeko unearen zain egoten dira herritarrak guardiako zaindariaren jaian. Ekitaldi liturgikoaren ostean, ekainaren 24ko goiza zezen entziorrarekin abaitzen dute guardian. Baskoniako hainbat herritan eta hiritan bezala, ganadu adardunak ezinbesteko osagai dira udako jaietan. Iruñeko entzierroak, munduko zezen festa ospetsuenak izateaz gain, euskal festaren ikur dira. 1581. Urtera arte, San Ferminen omenezko erlijio ekitaldiak urrian egiten zituzten. Baina aipatutako urtean, Elizbarrutiko gotzainak uztailaren 7ra aldatzea agindu zuen. Data horretan Iruñean izaten zen merkataritza azoka jendetsuarekin batera ospatzitezen. Entzierroaren jatorriari dagokionez, litekeena da jolas modura sortu izana. Jaietan toreatuko zituzten zezenak eramateko bidean. Gaur egun, San Fermin jaietako 8 entzierroak planeta mailako ikuskizun dira. Telebistaren bidez milioika lagunek ikusten dutena. Abilezia, arriskua eta begi inpaktua uztartzen dituen ekitaldia da. Ez du inor epeluzten. Entzierroaren aldaeretako bat soka muturra da. Euskal komunitateetan, erdiarotik hasi eta 20. Mendearen zati handi batean, sokarekin lotutako bobidoa askatzea izaten zen edozein ospakizunetan jendea dibertitzeko ekitaldi nagusia. Manuel Larramendik esaten zuenez, zezerik gabeko festa ia ez da festatzat hartzen. Zezenketei buruz, gure eremuan dauden lehen datu dokumentatuek 13. Mendeko Nafarroako erregeen gortea aipatzen dute. Hasieran, gorte sauentzako ikuskizuna zena, poliki-poliki herri guztiarentzat zabaltzen joan zen. 17. Mendean, festetako programa handien osagai nagusia izaten zen zezenketa, non ez zuten animaliarik hiltzen. Ikuskizuna osatzera etortzen ziren, kapotedun errekortadoreak, estenagadun gautzilariak, akrobatak eta driblatzaileak. Oreka eta indarrariketa horietan du jatorria gaur egungo toreoak Jose Maria Cosío historialariaren teoria ospetsuaren arabera. Gaur egun zezen zaletasuna apaldu eginda. Eta zezenketen inguruko gizarte eztabaida puri-purian dago.
Suzko zezenak, zezenketen parodia modalitatea dira. Ez dute kalterik eragiten. Piroteknearekin eta txinpartekin Euskal Jaietako udako gauak argitzen dituzte. Hemezortzigarren mendean, gaueko sokamuturra debekatu zuten, sute arriskua areagotzen zuelako. Ondorioz, benetako idiaren tokian, egurrezko zezena jarri zuten, gainean, su artifizialak zeramatzala. Suzko zezenen sorrerari buruz, bada beste teoria bat. Iradokitzaileagoa eta erromantikoagoa, baina ez horren sinesgarria. Horren arabera, zezen suzkoak ekialdeko festetako suzko dragoien bertsio autoktonoa dira. Era batera edo bestera, suzko zezen txinpartadunak udako gauetako irudi paregabea eskaintzen digu. Nekazaritza guneetan, baserritarrek San Isidro zaindariari ohore egiten dioten moduan, itsasaldeko marinelek Karmengo ama omentzen dute uztailaren 16an. Arrantzale veteranoek sorbalda gainean eramaten dute zaindariaren irudia itsasontziraino. Urertzetik, ehunka lagunek alaitasunez eta unkituta jarraitzen dute segizioa. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Señor Jesucristo, que escogiste entre los marineros tus primeros apóstoles, concede a todos los pescadores y marinos que al trabajar en la mar piensen como tú, vivan en ti, a bordo y en tierra. Ilumina sus pasos, fortalece su fe y ayuda a sus familias. Y que todos los marinos que hoy se encuentran en peligro permanezcan en tu amor y en tu paz. Te pedimos por los marineros muertos en la mar. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Itxas saldea abestuz eta itxasoan hildakoak oroitzeko lore eskaintzarekin amaitzen da prozesioa. Itxasontzien sirena hotxek eta bertaratutakoen txalo zaparradak agurtzen du ekitaldia. Era berean, ekainaren 29a, San Pedro eguna, data berezia izaten da Euskal Kostaldeko herrien egutegian. Oso modu berezian omentzen du Lekeitio arrantzaleen zaindaria. Gutxienez 5 mende dituen folklore errituarekin, kaxarranka dantzarekin. San Pedro egunean, arrantzaleen kofradiako maiordomoaren kargua berritu ohi dute urtero. Eta gertakari hori ekartzen du gogora kaxarranka dantzak. Izan ere, antzina, kofradiako dokumentuak eta ondasunak kutxa barruan eramaten zituzten, lehenengo maiordomoaren etxetik berriarenera. Kofradiako kideren bati, kutxa gainean dantza egitea otu zitzaion behin, etxe batetik bestera eramaten ari zirenean. Ez usteko dantzaldiak sekulako arrakasta izan zuen, eta ordutik, ekainaren 29an dantzatzen dute urtero, tokiko erritu bilakatu zen beraz.
dantzaria, orekaz eta erritmo biziaz mugitu behar da. Horretan datza kaxarrankaren bikaintasuna. Lekeition geldituko gara, antzar joko ospetsua ikusteko. Iraileko San Antolin zaindariaren jaietako hitzordu garrantzitsua da. Euskal jaietako ospakizunetan, antzarrak eta oiloak hiltzeko ohitura aspaldikoa da. Lekeition uretan egiten da jokoa, gazteak arraunontzietan doazela. Hegaztiak bizirik zintzilikatzen zituzten lehen, baina gaur egun dagoeneko hilda daudela jartzen dituzte sokan. Urteiro, 20ren bat antzar zintzilikatzen dituzte. Antzarraren lepotik helduta altxaldi gehien egiteaz gain, hegaztiaren burua mozten duena izaten da irabazle. Antzarraren burua moztu gabe, altxaldi gehien egiten dituena ere saritzen dute. Antzar jokoa ezingo litzateke egin sokatiralarien aleginik gabe. Jokoak irauten duen bitartean 100 altxaldi egin ohi dituzte. Lekeitioko antzar eguna gorrez azpimarratuta egoten da festazaleen egutegia. Mila bederatzireun eta 1982 Almadia eguna ospatzen dute Burgin, Nafarroako erronkariko herrian. Urteek aurrera egin ahala, jaia ospea hartuz joan da. Nafarroako bailara garaietatik egurra garraiatzeko era piriniarra gogorarazten dute Almadia egunean. 50ko hamarkadan urtegiak eraikitzarekin batera desagertu egintzen ibaika erraio bide hau. Baltsa bakoitzak 4 zati ditu, eta horietako bakoitzak 14 pinu enbor, elkarri lotuta bergekin, zumearekin edo urrondoarekin. Txintura esaten diote horri. Egurrak ondo parekatu eta lotu ondoren botal izango dira uretara Almadiak. Bazkaritan indar berritu ondoren, eta urtengo jaitsierako ohorezko gonbidatuei ongi etorria eman ostean, amarrak askatzeko une gogoangarria iristen da. Eske ibaian zehar, Almadiek ordu eta erdiko bidea egingo dute. Ekitaldi horrek gogora ekartzen duenez, garai batean Ebro ibairaino iristen ziren, eta Mediterraneo itsasotik hurbiltzeuden ibai portuetan botatzen zuten aingura. Interes turistiko nazionala aitortu diote festari 2005. Urtean. Burgiko Almadia egunean bat egiten dute ikusgarritasunak eta balio etnografikoak. Izan ere, erronkariko iraganari lotuta dagoen lanbide zaharrari egiten zaion omenaldiak balio etnografiko garrantzitsua gordetzen du.
Pirinioen bestaldean berriz, uda puntu gorenera iritsi da. Zuberoaren ondare diren pastoralen antzezpenekin. Urtero, Zuberoako herri batean taularatzen dute pastorala. Biztanleek euren gain hartzen dute eszena produkzioaren ardura. Erdi Aroko misterioen eta errenazimenduko antzerki herrikoiaren ondorengoa da pastorala. Kodifikatutako ereduaren araberakoak izan behar dira mugimenduak, aktoreen prosodia, musika eta orokorrean alde dramatiko osoa. Argumentu arketipikoaren barruan, ongia eta gaizkia aurrez aurre jartzen dira, bakoitza bere kolorea duela, urdina eta gorria. Azken finean, herriak herriarentzat egindako antzerkia da. Bertako hizkuntza eta folklorea lantzen dituena, eta horiek maitatzen laguntzen duena. Ezago festarik partekatutako otordurik gabe. Izan ere, jendarteko otorduak batasun kolektiboak gauzatzen du, eta aldi berean batasun horren ikur da. Baina horretaz gain, bada festa herrikoien eredu bat elikadurarekin zuzenean lotuta dagoena. Azokak. Merkataritza nagusi den testu inguruan, azokek jaigiroa ere sustatzen dute. Udan, batez ere tokiko ondare diren produktuen inguruko azokak dira nagusi. Horietako bat da Lapurdiko kanbo herrian ospatzen duten Euskal Pastizaren besta. Izan ere, 17. mendetik ezagutzen den bizkotxaren sorlekua da kanbo. Begiratu, erosi eta batez ere dastatu egiten dituzte sasoiko jakiak eta lehen emaitzak. Mahats bilketaren jaia dela eta Arabako Errioxan dastatzen den muztioa nabarmentzen da sasoiko lehen emaitzen artean. Urteko lehenbiziko muztioa dastatzeko Errioxaren eskutik ardoen produkzioa arte bilakatu da. Langeldoa, pazientzia handikoa eta arduratsua da ardogileek urte osoan aurrera daramatena. Ardo goxoa gure Espainetara eramaten dugunean burutzen dena. Horren guztiaren ondorioz, 1983-tik hasita urtero ospatzen da mahats bilketaren hasiera. Eskualdeko herrietan txandaka egiten den festaren bidez, erritu bilakatu da mahatsa biltzeko eta lantzeko zeregina. Beti ere ardo uzta berriari begira.
artzainak eta abeltzainak goilarreetatik bera datoz abereak hartuta. Eskopetaren tiro hotsa goizeko isiltasuna apurtzen du El Paso izeneko errege bardeako atarian, Zarrakaztelu herrian. Artzainak seinale horren zain daude Nafarroako abelbideetan zeharreko transumantziaren azken zatiari ekiteko. Animalian joanaldiak hainbat egun iraungo du. Baina aldi berean, abereak bardean sartzearekin batera, eguneratu egiten dira zibilizazioaren astapenetatik ia aldatu ez diren produkzio eta kultura moduak. Gaur, irailaren 18an, abere taldeak Erriberako behelarreetan sartu dira bazkatzera. Udako zikloaren amaiera hurbil dagoela esan nahi du horrek. Uda, itzalduzoa poliki-poliki. Egunak gero eta motzagoak dira. Temperatura freskoagoa. Natura kolorez biluzten da. Despentsak beteko dituzten azken uztak biltzen diren bitartean. Baina uda, ez da inoiz erabat ahitzen. Urtero, oroitzapen altxorra uzten digu. Gurekin eramango duguna. Bien bitartean, itxaropen etorkizuna zabaltzen ari da. Nonfestek eta ospakizunek ez duten etenik izango. Bestelakoak izango dira, besterik ez.